Euskal gizarteari diru sarrera bermatzeko legea ondo deritzo eta gehiengoa lege honek datorren urtean izango duen berritasun nagusiaren aldere agertzen da. Laguntza honen hartzaileek lan merkatuan sartzeko borondatea erakutze behar dutelaren alde. Aldaketa horren berrikuntza nagusia da diru sarrerak bermatzeko errenta jasotzen dutenak lanarekin lotzen direla. Horregatik, Lanbide Euskal Enplegu Zerbitzua jubilatuen eta baztertzeko arrisku handia dauden pertsonen espedientez izan ezik, beste guztien espedientez arduratuko da lan merkatuan berriro integratzeko asmoz. 182 instituzioek laguntzak kontrolatu behar dituztelakoan dago.